bada, bueno, ez da orain unea horren inguruan etaren eta presoen kontra eramateko. Hau da, eta indarrean zegoenean, eta ideia bat zeukan, eta estatu alternatiboa zela, eta leku guzietan, bai mugimendu sozialetan, bai kulturan, bat zela, eskuz hartze bat, no esango nuke olako politika guztiz unitario, autoritario eramateko, hor bazen garaia olako gauzetaz diskutitzeko, eta egin egin dugu. Gaur egunean eta dagoen bezala xe, etaren zera kolektibo importantena, ez da eskuz hartze horren egiteko mugimendu sozialetan edo kulturan edo edabidetan, ba, hor eskuz hartzeko egiteko gauza den taldea, baizik eta kartzelan, erbestean eta izorratua den taldea. Nik ez nuke zera holako hori gauza ilunetan sobera borrokatu nahi, sobera sartu nahi gaur egunean, ez da egokia. Baina behar bada hori beti bezala bilaterala izan behar da. Hau da, etaren nun baiteko orbanik gabeko historia idazten edo idatzi nahi dutenek, izan beharko dute delikadeza pizka bat, tragalarik ez emateko behintzat. Baina nire ustez, bueno, gaur egunean, bai, egia, ez gaude hortan, batez ere, estatuaren lotzagabekeria eta estatuaren mendekua lehen planuan direlako.